Orain ingo dugu, 73. orrialdeko 10. ariketako F ariketa. Inekuazio sistema bat daukagu hemen. Ekuazio bat da bigarren mailakoa eta beste inekuazioa lehenengo mailakoa. Bakizue sistemak ebazten direla bakoitza bere kontura. Hau da, ekuazio bakoitza hartzen da eta egiten dugu ebatzi. Hartuko dugu lehenengokoa ametik dugu eta hauze ame. Bale? Bigarren mailakoarekin printzipioz bakizue inekuazioak nire gustatzen zaidala zeroaz ipintzea harreman, hau da, ekuazio osoa alde batera mugitzea, inekuazio osoa, eta zeroaz konparauta geratzea. Horrenik eskatzen dena da, kalkulatzea noiz dan hau txikinago edo berdin zero da, noiz dan hau negatibo. Horretarako, hasten gara aztertzen noiz dan zero. Bigarren mailako ekuazioaren formulara erabiliz, ateratzen ditugu hemen soluzioa direla 6 eta 1. Bale? Hau erabiliz, egingo dugu adierazpen grafikoa. Hau da, batetik 6-ra, daukagu, eta junbi gara ordezten, bat baino txikiago dan bat, adibidez 0, 0 sartzen badugu ekuazioan geratzen da 0 ken 0 gehi 6, 6, positibo, beraz plus bat ipintzeko hemen gainean. Bat eta zein arteko bat, bi adibidez, ordezten badugu lau ken 14 minus 10 gehi 6 minus lau, minus, eta 6 baino handiago dan bat, 7, 49 ken 49 gehi 6, 6 geratzen da plus. Gogoratu, beste metodo bat daukagula hau egiteko, eta dela, bigarren mailako polinomio baten adierazpen grafikoa parabola bat denez, parabola dira holako grafikoa, goratzen baduzu. Honen modukoa da, x karraturen koefizientea positibo bada, eta honen modukoa da, x karraturen koefizientea negatibo bada. Kasu honetan daukagun koefizientea positiboa denez, grafikoen egiten badugu, holan geratzen da plus, minus, plus. Orain, behin jakin da zeintzu diren ikurrak, egin behar duguna da begiratu zein dan eskatzen dana. Eta eskatzen diguna da jakitea noiz dan hau polinomioa txikinago edo berdin zero da, negatibo edo zero. Hau da, minus nundan eta zero nundan. Beraz, hartzen ditugu biak berdin. Orain lehenengo mailako ingo dugu. 2x gehi 5 txikinago edo berdin 7. 2x gehi 5 ken 7 txikinago berdin 0, beraz, 2x ken 2 txikinago berdin 0. Orain lehenengo moduan. 2x ken 2 berdin 0 ingo dugu, x ageratuko da bat, eta hemen, marra baten, bat ipini, eta orain, bat baino txikinago dan bat, abidez 0 hartzen badugu, hemen ordeztuta 0 ken 2 minus 2 minus geratzen da, eta 3 hartzen badugu, izango da 2 bideru 6 ken 2 lau plus. Orain, fijatzen gara hemen, eta zer egin behar dugu, kalkulatu noiz dan negatibo edo 0. Hau da, zati guzti hau, eta beste hori. Eta orain izango dugu, hartu hau eta hau, elkartu hemen erdian, ikugu bizak. Bat, 6, eta bestia, batetik, baina txikinagoa direnak. Beraz, orain hartu behar ditugu aman komunean daukaten soluzioak. Soluzio bakarra da bat puntua. Kasu honetan, soluzioa da x berdin bat. Arraro emoten dago ez? Inekuazio sistema baten soluzioa izatea puntu bat. Kasu honetan baina.